Zaiden egin dute pasione berria, abisatzera noa bertxotan egia. Gau batez gizon bat bidian eroria, alegia hilikan zegola jarria, hura piztu zauteta, hause da loria. Lakartzia hainbeste okulu, munduan elaiteke hainbeste dolu, mahatxaren nahienak urrinik ez balu, harreken ganatzen du hainitz dizipolu. Norbait ikusiz gero zirik anabantxu, kontzientziak badu zer nahi mehatxu, nor josi behar zuen hainbeste petatxu, jendek izan entzuten hainitzer kotxu, ez balitzer egon gaixo felizkotxu. Feliz gizarrasoak esuan dabila, bihotzoneko hata gainera humila, lasterka badoa hoja pestaren bila, jauna behar zaizkit krisakan abila, bidean atxeman dut gizon zonbaitila. Ejan bezala biak badoak zilaster, bidean errezatuz bizpairu pater, laguntza galdegin ez zain gero guztien, eien dutiko gontzadien Lucifer, ila biztu zaiete arte untan bien. Apezaren ondotik gero medikuan, feliz gizahasoa beti predikuan, medikua lasterka krisaka orduan, zarpeta bat soinean bertze bat eskuan, telefona lepotik atorra kanpu